zabaldu, sarratu. Giltzak ireki eta isteko balio digu. Etxea, kotxea, kutxa, giltzarrapoa, kaiola, espetxea. Preziatu duguna giltzapean gordetzen dugu. Dirua, bitxiak, paperak, sekretuak, oroitzapenak, nostalgiak. Zarratu, iraganeko minak, gorrotoak eta violentziak atzean usteko. Inorien sufrimendua ahaztu edo gutxietzi gabe, baina bai, iraganari begiratu ahal izateko, orain aldirako eta etorkizunerako irakaskuntza gisa. Akatzetatik ikasiz ez errepikatzeko, norgehiagokak giltzapetu eta iraganean ainguratzen gaituzten lehiak isteko. Zabaldu konponbideari ateak irekitzeko. Adierazi nahi dugu prest gaudela konponbiderako, elkarbizitzarako, biktima guztien minen errespeturako eta presoen etxerako bidean ateak irekiko dituzten giltzak gure eskuetan hartzeko. Legaruntak dion bidetik, hamarkadetan zehar aplikatzen ari zaizkien salbuespenak betiko baztertuz. Urdaibaien eraiki nahi duten Guggenheim proiektuari dagokionez, Guggenheim Urdaibai Stop herri mugimenduak deituta eskualde horretan museoa eraikitzeko proiektuaren aurkako manifestazio zaratatxua egingo du datorren larun batean. Herriaren eta eskualdearen lepo sortutako proiektu bat dela diote eskualdearen beharrei erantzuten ez diena. Azpimarratu du Eider Goitxi plataformako kideak barkatu. Hala, proiektua gelditu eta hausnarketa orokor bat egiteko eskatu dute. Manifestazioa Gernika Lumoko pasea lekutik abiatuko da arratsaldeko 6etan. Bizkaiko Foru Aldundiak bestalde ingurunea kaltetzen duen pausorik emango ez dela esan du. Adi. Bizkaiko Foru Aldundiak legegintzaldi honetan lehen lerroan izango duen proiektuetako bada Urdaibaiko Guggenheim. Uniforme eman nahi diote datozen 4 urteetan, eta bai ala bai aurrera aterako dela ziurtatu du Elisabete Etxanobe Bizkaiko aldu nagusiak. Adierazi duenez erronkatza dute arte eta natura bateratzea helburu duen proiektua definitzea. Aldundia jakitera eman duenez Guggenheim museoa zabaltzearen helburua da besteak beste Urdaibaiko biosfera erreserba naturalaren inguruko natura balioak indartzea. Lehengo industriako kalekuen ordez ingurumena errespetatzen duten eta ingurumena integratzen duten espazioa jarriz. Hitzarmena zehazten du ingurumen jarduketek 63.570 metro karratutik gorako lurzoruaren deskontaminazioa, muruetako itsasadarraren fluxu naturala lehengoratzea eta espazioak birnaturalizatzea ekarriko dutela. Urdaibaiko Guggenheim eraikitzeko proiektua martxa hartzen ari da pixkanaka, eta testuinguru horretan hainbat herritar kexu dira Guggenheim Urdaibain eraikitzeak kalte handiak eragin ditzakela nabarmenduz. Iritzi diote ingurumenean eragingo duela galera gehien proiektuak. Hor ikusten dugu proiektua izan daitekela gure biosfera erreserbarentzako suntsitzailea. Aitzitik Elisabete Etxanobe aldu nagusiak azpimarratu du gauzak ondo egingo direla Guggenheimekin. Urdaibain ez dela inguruneak kaltetzen duen pausorik emango. Esa es una línea roja que esta Diputación no va a traspasar. Zirriborroaren arabera 130 milioi euro inguruko aurrekontua izango luke Guggenheim Urdaibaira edatzeko prozesuak. Momentuz jakina da Bizkaiko Aldundiak 40 milioi euro gorde dituela proiekturako. Bestetik Espainiako gobernuak beste 40 milioi euroko diru laguntza ematea erabaki du garapen jasangarriko jarduera berezia bultzatzeko ekintzak egiteko. Ekintza horien artean dago Guggenheim museoa izango dena, Bizkaiko biosfera erreserba horretan. Herrigintza eta udalgintzatik jaiotako proiektu eraldatzaileak izan dituzte hizpide burujabetzak jardunaldietan. 3 eguneko jardunaldiak izan dira eta hitzaldiak mahai inguruak eta topaketak egin dituzte besteak beste. 2. egunean esaterako 4 arloren inguruan hausnartu zuten, zaintzaren, hezkuntzaren, elikaduraren eta lanaren inguruan. Burujabetzen inguruko jardunaldiak antolatu dituzte Hernanin udalgintzak, Hernaniko udalak eta Hernani burujabek elkarlanean. Udalgintzako proiektu eraldatzaileak izan dituzte hizpide. Bada 2 urte guk Hernani burujabe egitasmoa martxan jarri genuna, oinarrian tokiko garapen jasangarrian
jasangarriaz dihardun herri egitasmo bat da, eta burujabetza klabetan diharduna, ez? Esan bezala, guain urrian 2 urte bete dira Hernani burujabe egitasmoa agenda aurrean aurkeztu genunetik, eta bai data esanguratsua iruditzen zitzaigun eta pauso bat eman genuen burujabetzen inguruko hausnarketa, elkar konpartitze eta kontzientziazio lan bat egiteko, ez? Eta bide horretan, udalbiltzarekin batea, erabaki izan jardunaldi hauek antolatzeko hemen Hernanin. Burujabetza sektorialekin herritarren beharrak, oinarrizko beharrenak bertatik erantzutea da, ez? Pandemiak ageriagoan utzi bazun ere aspalditik dator krisi kapitalista bat martxan. Pandemiak areagotu baino igual errazago ikusarazi zigun hori, egoera zatzak bagenitun herrietan oinarrizko beharrei sistema kapitalista horrek etziela erantzunik ematen eta modu komunitarioan lan eginda erantzuna ematen zitzaiela, ez? Burujabetzako du eta klabe hontan lan egitako du, ez? Bertatik, bertako eragileekin batea, bertako herritarrek diseinatu edo planifikatu dituzten planak aurrera eramatea, ez? Herritarrek beraiek izatea zer dan behar dutena erabakiko dutenak eta horiei erantzuna nola emango dieten. Eta erakunde publikoak, kasu honetan udalak, herriko eragileen batean lankidetzan aitzea behar horiei erantzuna emateko. Ni herritar taldeko partaide naiz, Hernani burujabeen barrun dagoen beste 3 erpinetako bat, herritarren erpinetakoa. Aipatu du ezta Hernaniko alkateak, Hernani burujabeen helburua dela herritarren beharrak asetzea, ezta? Baina gure ustez eta bai proiektuan ustez herritarren beharrak izango ditugu asetu egitan herritarrak ez badia erabaki horien parte eta ez baute erabaki horietan ez badaude aldunduak erabaki horiek hartzeko garaien. Ez da, orduan gure helburua da herritar taldetikan, batetikan Hernani burujabe osotasun batian azaltzea herria ere herrigintzan bidez proiektu honen parte izatea eta erabakigunetan zentroa izatea herritarrak. Aldi berian, herritar taldean helburua da bai, bermatzea Hernani burujabeen baitan txertatu dauden zehar lerroak proiektu edo ekimen ekonomiko desberdinetan betetzen diala bermatzea, eta esan bezala, ezta, ekimen ekonomiko horiek egitan herritarren beharrak asetuko dituztela bermatzea. Egan beharra da, udalbiltzaren adar nagusietako bat burujabetzak diela. Azkenean, bai toki garapenerako eta nazio ikuspegitik funtsezkoa baita Euskal Herria burujabetza tresnez hornitzea. Udalbiltza partzuago bada, udalez osatua eta udalbiltzak proiektu eraldatzaileak sustatu eta lagundu nahi ditu. Hau da, udalek bidean dituzten oztopo eta trabai laguntza bat, irten bide bat, zirrikituak atxemaitea, aurkitzea, laguntzea bide horretan, eta esperientziak biderkatzea, ez bakarrik udal mailan, baina baita ere nazio mailan. Orduan egiten diren proiektu horiek bildu, hausnartu, gogoetatu eta Euskal Herri mailako proiektuak bultzatu, sustatu eta eraiki. Gaur bezalako jardunaldiak bide horretan segitzeko laguntzen dute. Bai esperientziak biltzeko, baita batez ere Hernani bide horretan adibide bezala hartzen aldelako, eta bihar batez ere lan saioetan esperientzia desberdinak biltzeko eta aztertzeko denen artean Euskal Herri mailan eginako lirateken proiektu horiek. Jardunaldietan zaintzaz aritu da Emagin elkarteko Miren Aranguren. Aipatu duenez, zaintza betidanik guztiok gutxietsi dugun arlo bat da eta oraindik oso gutxiri interesatzen zaien gaia. Zaintza sistema publiko komunitario bat eraikitzeko bidean hainbat indargune aipatu ditu. Zaintza burujabetzaren inguruan jardun dugu, jakinda oraindik bideo oso luzea gelditzen zaigula horren definizioan, eta bideo oso luzea era berean Euskal Zaintza Sistema Publiko Komunitarioa deitzen dugun hori definitzeko.
Gako batzuk eman ditugu, eta nik ustete importanteak diala, bata eragileen arteko harremana, eragile udal saietakoa, erakunde artekoa, ehun sozial eta komunitarioarena, baita jardun dugu pixka bat ehun ekonomikoak, izan beharko luken funtzioaren inguruan, gaur-gaurkoz dakagulako negozioa egiten duten enpresa pribatu asko, eta bestelakoak ere, baina nagusitzen da. Eta hori dana nola artikulatu ikusi beharko dugu aurrerantzean. Hernanin badaramatzago urte batzuk zaintzaren inguruan lanketa egiten, zaintzak demokratizatzeko bidean Hernanin eman beharreko pausuak adosten, eta tartean auzozaintza proiektua sortu dugu. Auzozaintza proiektuan bakardade egoera ez hautatuan dauden adineko pertsonei berrirore komunitatera konektatzeko ibilbide bat irudikatzen zaie, eta ibilbide hori egiten laguntzeko bidelagun figura bat sortu da, eta horretan zaintza lanen kooperatiba osatu zuten emakume migratuak ari dira lanean, bakarrik dauden emakume askotan hoien eta komunitatearen arteko lotura berriz eginez, ez? Eta proiektu hortan baita ere garrantzitsua da, persona hauen inguruko komunitateare aktibatzea eta auzozain edo konpromisoa edo hartzea, ezta? Gure inguruan bakarrik bizi diren pertsona horiei herriarekin lotura egiten laguntzeko eta haietaz arduratzeko inguruko jendea aktibatzea, ezta? Beraz, urtebete egin dugu, probatu dugu 3 auzotan Hernanin, oso emaitza onak ematen ari da, bakarrik zeuden pertsona horiek ari dira elkartzen, taldeak osatzen eta herriaren bizitzan parte hartzen. Eta orain erronka da herri guztira zabaltzea, auzo guztietara zabalduko dugu, eta ea zer ematen duen. Zaintzarekin jarraitu, zaintza sistema publiko eta komunitarioa eskatu du Ernaik, arlo horretako lanen merkantilizazioari eta prekarietateari aurre egiteko. Donostiako ibaietako kampusean egin dute eskaera. Horri aurre egiteko Ernaik zaintza sistema publiko eta komunitario baten beharra azpimarratu du eta azaroaren 30ko greba feminista orokorrera batzeko deia egin. Gazteo. Darri nahi duten etorkizuna. Azaroaren 30ean greba feminista orokorra. Gazteo grebara. Gara ekartzen baldin bagaituzte. Pentsatu baituzu zaintzen zaituen? Kasu honetan, gazte ikuspegitik nola ulertzen dugun gaur egungo zaintza sistema eta horren baitako gaur egun prekarizazioa eta merkantilizazioa nabariak dira zaintza eremuan. Neska gazteok gure gain ere bereziki nabaritzen duguna praktikak, zaintza lanak, umeak zaintzen eta abar luze batetan, eta ikusten dugu etorkizun batean ere zaintza behar hauek areagotzen joango direla demografikoki ere gure gizartea horrela doalako, eta Ernaik honen aurrean esan nahi du orain dela momentua ekiteko, orain dela momentua gure eskubideak borrokatzen jarraitzeko, prekarizazio prozesu hau etetzeko, bestela, zer aldatu ezean, gure gurasoak, baino 5 pertsona gehiago, 5 aldiz gehiago zaintzea tokatuko zaigu gure kabuz, eta hemen behar duguna bada zaintza sistema publiko komunitario sendo bat. Eta politika kontuetan inoizko aurrekonturik handiena proposatu du Eusko Jaurlaritzak datorren urterako, 15.000 eta 24 milioi euro. Ogasun eta hezkuntza sailek izango dute igoerarik handiena. Legealdiko azken urtean inoiz baino diru gehiago gastatu nahi du Eusko Jaurlaritzak, 15.000 eta 25 milioi euro. Iaz baino 700 eta 74 milioi gehiago da hori. Zerga bilketa errekorrari esker aldundien ekarpenak handitu izana eta kontuak orekatzeko arauak oraindik indarrean ez egotea baliatu nahi du Inigo Urkulluren gobernuak gizartearen eta ekonomiaren beharrei diru publikoarekin erantzuteko. Gaur onartu dugu 2024ko aurrekontu orokorren proiektua. 15.000, 25,4 ziurgabetasun globalek markatutakoa, hala nola pandemiak, gerra, gatazkek eta inflazioa. Osasuna da aurrekontu handieneko saila, 4.896,6 milioi eurokoa,
eta zenbateko horren 79% osakidetzari dagokio. Jarraian, hezkuntza eta lurralde plangintza, etxebizitza eta garraioak dira hazkunderik handiena izan dutenak, hezkuntzako langileen eta etxebizitzako igoera handiagatik urrenez urren. Apostu irmoa egiten dugu inbertsio publikoaren alde. Aurrekontu hauek 4 herri zutabean oinarritzen dira: pertsonak, planeta, oparotasuna eta autogobernua. Araba, Bizkai eta Gipuzkoako suhiltzaileen jarduera lege berri batek arautuko du luze gabe, dagokion funtzioen ikuspegi integralekin. EH Bilduk akordioa egin du Eusko Jaurlaritza osatzen duten bi alderdiekin, EAJ eta PSrekin, suteen prebentzioari eta itzalketari eta salbamenduko zerbitzuei buruzko legea onartzeko. 3 lurralde horietako suhiltzaileen lehenengo legea izango da. Eusko Legebiltzarrak azaroan onartuko du lege berria babes zabal batekin. Politika kontuekin segiz, baina Madrilera salto eginda, PSOE eta Sumar alderdiek gobernu akordioa itxi berri dute Espainian gobernu koalizio progresista osatzeko. Hainbat astez negoziatzen aritu ondoren, PSOEk eta Sumarrek koalizio gobernu bat osatzeko akordioa itxi zuten atzo, azken orduan, eta Yolanda Díaz Sumarreko lider eta Espainiako gobernuko jarduneko bigarren presidente ordeak gaur nabarmendu du hobeto bizitzeko ituna dela bi indar politikoek sinatutakoa, hori aurkezteko Pedro Sánchez Espainiako gobernuko jarduneko presidente eta PSOEko idazkari nagusiarekin egindako agerraldian. Sánchezek esan duenez egonkortasuna, elkarbizitza eta aurrerabidea helburu duten 230 neurri jasotzen ditu akordioak eta denetan deigarriena da asteko lanaldia 37,5 ordura murriztea 2025erako lansarian murrizketarik egin gabe. Hau da, asteko 5 egunetan 7 ordu eta erdiko lanaldia edukitzea. Sánchezek adierazi du gainera, datorren legegintzaldian guztientzako enplegua lortzea izango dutela lehentasun. Eta kultura arlora salto eginez, oraindik asteartea denarren asteburura begira jarriko gara. Izan ere, asteburuan ez da Hilda Fest, izango da Berriozarren. Leire Martinez. Berriozargo Ilargi parkea izanen da aurtengo ez da Hilda Fest festivalaren 3. edizioaren lekuko. Aurten gainera, egun bakarreko jaialdia izanen da, goizeko 12etan hasi eta gaueko ordu txikiak arte iraungo duena. Oholtza gainetik, pastuko dira perlata, eskabidean edo zopilote txirri haus bezalako taldeak. Sarreren aintzin salmenta 22 euroren truke izanen da, eta jaialdiaren egunean bertan 25 euroren truke. Jaialdi honek Iruin herriako gaztetxen mugimenduaren lekuko izaten jarraitu nahi du.
Azken albiste honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak edo nola ere badakizue guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Ongi izan eta laster arte.